En julio ganó la emocionante 10ª etapa del Tour de Francia con una motivación especial. Pero el joven ciclista Pello Bilbao es mucho más que un deportista de élite. Pello pertsona oso lasaia da, bere inguruekin oso inplikatua, beti besteengan pentsatzen eta horrek be talde barruan balio handia eman dio berari, jendeak asko maite du. Éxitos deportivos aparte, este año Pello ha puesto en marcha una iniciativa solidaria medioambiental a través de la entidad Basos. Lehenengo eta bain bertoko basoa dizelako, bertoko espezia diez. Aristizek, artadizek, altzadizek, bertoko basoak egongo balirake, baso erresilienteagoak diez, bai zutien kontra direz. Guztiondako leku bat sortuko du, baso autoktono bat, hemengo espezieekin, eta horrek bikaina da guretzako eta bai inguruarentzat, Pello oso involukratuta dago inguruarekin eta beti bere bizitzan ekologikoa eramaten saiatzen da. Bere taldekidearen Ginoren ideia hartu zuen eta bere inguruan hori martxan jartzeko izan duen ideia bikaina izan da. Pello Bilbao, zuretzat da Bizkaia Garasaria 2023ko aipamen berezia.